Zuzenen gaude, chicos. Vamos! Bai, horixe, nire ben, patrocinio pon, hauen jarri behar dit, hau, nolakoan? Zea, ez da ikuste? Baina lehenokoa, lehenok grabatzen nahi, da? Kizon atzeuta joa. Atzeuta. Oin behar dio. YouTube behar zana.
No tan bueno. No tan bueno. ¿La altura está volando? 세 가리세요. 우디냐요? 진짜죠? 우디냐? 네? 저는 sumao 6 네? Sumao al revés, sumes. Destum. Sumao bisuma. Destum. Gdje se para se ja. Stoji. Sumao al revés, sumes. Destum. Lumi? Hemen erkilota. Zer gehiago ez du? Atzean txepitzek. Hola? Zer ez behar dute markauri dut, da? Markauria ikusi gara da. Zuma eta ez daka, Baka, ya está, zoom. Destum, daka, eki behar da. Ez da zoom, bai, ia. Zoom? Destum? Zuma eta ez daka. Ia, zuma eta ez daka. Dara izan. Gorta jatzea. Eta zen egin. Atxira gainera. Aurreko? Aizte? Iba. Nire bai? Eta gara nio. Aizte, juntzea, mendiako aurreko? Mendiako gautzi da. Uraz. Rongi. Zera, gara, netan ura. Baintzongi. Kollo, Mar, zure bai. Bideon gora, ikortana. Zerestizian egarik. Hola, jarri. Jakingo zuen kamera puta seme ikutu zuela eta ban blokeuta gatola. Mira, bada. Imagina congelauta dago. Kamera puta seme ikutu zuela eta ban blokeuta. Hostia.
Dai.